guztioi. Jada urtebete pasa da Gari Atxabaltara dinamikaren aurkezpena egin genuenetik. Erraz esaten da, baina ez da urte erreza izan. COVID-19-aren ondorioz, gure bizitzak guztiz baldintzatuak jarraitzen dute. Eta espetxeetan zerresanik ez. Pandemiaren aitzakiarekin presoen eskubideen murrizketa nabarmenak ematen ari dira. Osasuna bermatu ezin izanagatik, isolamendua ezarri da segurtasun neurri bakar gisa. Informazio falta, tentsio uneak, bizitak egiteko zailtasunak presoaren isolamendua eta bakardadea areagotzen dutenak. Senideek, baimena edukita ere, isunak jaso dituzte bidaiatzeagatik. Baina guk, presoen eskubideak defendatzen jarraitzen dugu. Haien egoera gizarteratu dugu urtean zehar eragile zein norbanako ezberdinekin. Eta egindako harremanekin honakoa baiezta dezakegu. Atxabaltan, beste espetxe politika baten aldeko adostasun soziala oso zabala eta anitza da. Eta herritarrak prest daude, prest gaude, konponbidearen aldeko pausuak emateko. Gure bizilaguna den Garikoitz Garziaren egoera zorionez zeharo aldatu da ere, Pikasentetik Zabaiara gerturatua izan delako. Hurbilketa honekin, Gariren etxerako bidean pauso oso garrantzitsu bat eman da. Batez ere, senide eta lagunentzako ezarrita zegoen zigor gehigarria amaitu delako. Astebururo Pikasentera 1244 kilometro egin beharrean, Gasteizera ordubete baino gutxiagoko bidaia egin behar dute aurrerantzean. Esan dezakegu beraz, ia amaitu direla bidaiek dakarten desgastea, koste ekonomikoa eta istripu arrisku nagusiak. Oso pozik jaso dugu berri hau beraz, baina euskal preso guztiei ezartzen zaien salbuespeneko espetxe politika oraindik indarrean dagoenez, baigarik eta baita gainontzeko euskal presoek ere, 11 zailtasun eta oztopo gainditu behar dituzte legeak ahalbidetzen duen bidea egiteko. Legedia arruntari jarraiki, gradu progresioen bidean aurrera egitea eskatzen dugu. Neurri eta baimen berrietan aurrera egitea. Baimen bereziak, lan egitekoak, bigarren eta hirugarren gradua lortu ahal izateko eta zerresanik ez, baldintzapeko askatasuna eskuratzeko. Begi bistakoa da beraz, Gariri etxerako bidean pauso gehiago geratzen zaizkiola. Eskubideak urratzen diren bitartean, lanean jarraituko dugu. Zuekin, gizarte zibilaren implikazioarekin eta aktibazioarekin. Argi bai daukagu, bide aurretan aurrera eginez lortuko dugula benetako bakea eta konponbidea. Horrexegatik, datorren azaroaren 21ean egingo den mobilizazioan parte hartzera gonbidatzen dugu Atxabaltako herritar oro. Gizakatea, arratsaldeko 6:30etan Portasoleko autobus geltokitik aterako da eta herriko plazaraino egingo dugu bidea, beti ere osasun arauak zorrotz beteta, noski. Kilometro bat besterik ez. Kilometro bat elkarbizitza eta konponbiderako bidean. Kilometro bat etxeratzeko bidean. Bidean gaude. Bidea gara. Gari Atxabaltara.